במנתחה בבלו, ראשית, בתצם דלתה. בואו נגועה, אולסקניגו קונצרטואה, ברריס ere bi talde, Euskal Herriko ordezkari talde bat, eta kanpotik bestea. Nik uste gaur ere pozik ateatzeko moduan gaudela, aurrekotan bezala, Euskal Herriko oso talde ona eta berezia. Txistua Euskal Herriko soinu tresna, gure herri musika mintzat nagusiena, nagusienetakoa balin bada, txistu munduan, bastan dugu horrelde aberatxa eta berezinatako bat, eta bueno, bastango xurugitariak burua jeser larralde dutela, hemen ikiko dugu horrein, eman aldi honen hasierako lehenengo parteako zatiaka. Eta bigarrena, bueno, esan dut, ipatzen dut, berezia bada bastango txistulariak gaur ere hortaz jaetzeko aukera izango dugulaz, eta errepertorioa egiratzen bali mazute, bertako dantzak, bertako doinu propio berezkok eskainiko digute. Eta gero, bigarren partean, Valentziako herri musika, bi formatan, bat akordio diatonikoa, eta bigarrena, gaur egun Valentziako herri musikan, bat talde nagusia den Tolosaina da, horret. Eta horretarako, bi fenomeno. Alde batetik, Josemi Sánchez, nik ezagutzen dudan Tolosainer onena, nik ezagutzen dudan onena den, baina nik ezagutzen dudan onena bai. Eta, berarekin, Antonio Lasoncio, bat nintzinen duan berare, baina kasonetan atalaria. Eta beraiek egingo dute bigarren partia. Osa, besterik gabe, bastango xinuitaiek. Horrela.
Zaldion? Horai egin behar dugu, eztaietako doinuak, ezkontzak eta alakotan jotzen dugunen, azangoa. Horai arte, kusitzen duzu, haunitz urte, mutilantza agurra bat, jendeai, mutile katazen direla itazara, egiten duten agurra. Ondotik egin duten mutilantza, eta gero, jostak eta dantzak, hau ere auzolanetan eta alakoetan egiten zelaik, eta gero ikusi duzea Amaiurko sagardantza, hori da Euskabiltzako dantza, Inauteko dantza bat. Eta orain gero ondotik aitu duzea Fandango eta Porrosalda, eta Biribilketa. Eta orain aituko duzea berriz frantzan bezala Zeisonimoa. Mutilantza bat, xoxoine.
Ondotik, egiten dugu sukarantza. Lehenbiziko partia ezaguna izango da, hau nizien denako. Bazango zortziko ezagutzen den bezala. Eta, thank you.
Iritzeko dantza bat, Inauteko dantza bat, Arizkungo sagarrantza. Thank you.
ondotik pozkorri eginen dugu. Maten du inguruko edo ingurutxoko dantza aire bat, baztanen arras ezagune dena, eta hoxe izan duzue. Fandango bat, joko dugu.
ondotik eginen dugu porrusalda bat, Euskal Herrian arras ezagune dena, baina baztanen izan du koreografia berixi bat eta horrelatik jartzen dugu programa. Rau, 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 edo lau, lau, lau. Zeko eginen joko dute, lagunek, biribilketa batzuk, zen ere gora, baztan eta askan.